Grabatzen ari garen unean gaueko 12:06 minutu igaro diren honetan, 2018ko abenduan zuen buelta, realeko zalegoa, urduri eta zer gerta, taldeke lehiakorra egin, pixkanaka eta kolpeka, gero Europa osoari, jokoarekin arreta, Sevillan gailurra jota, bertan jozen erretreta, naiz eta bazoa zen, hause ez da banaketa, Imanol eta Reala, batera dijoaz eta, Imanol eta Reala, batera dijoaz eta. Gaur goizean, Realak honako komunikatu hau atera du. Ez du jarraituko datorren denboraldian. Imanol Alguazilek datorren denboraldian taldea zuzentzen ez jarraitzeko erabakia jakinarazi dio Realari. Orioko entrenatzaileak taldearen buruan 6 denboraldi eta erdi eman ondoren talde txuri-urdinaren lidergoari utziko dio aurtengo denboraldia amaitutakoan. Baina une hori iritsi aurretik asko dago borrokatzeko. Europako 6. sailkapenak eta istorio zoragarri honek guztien ahalegina merezi dute. Eskerrik asko Imanol. Horrelaxe jakinarazi du Realak, Imanolek ez duela datorren denboraldian taldean jarraituko. Eta zalantzarik ez dago taldeko ikur handietako bat joan dela. Oraindik ere denboraldi amaierara arte taldea zuzentzen jarraituko du noski, baina bere erabakiz Realak ongi eta argi adierazi duen bezala datorren denboraldian ez jarraitzea erabaki du. Baina iruditzen zait bere ibilbidea errepasatzeko garaia badela, bere ibilbide oparoa eta bere ibilbide oparoa honen argiak eta itzalapur horiek aztertzeko baita ere. Lehenik eta behin esan behar da Imanolek 2 etapa izan dituela Realean, batetik 2018-2019 denboraldian iritsi zen, hain zuzen ere Eusebio sakristan Realak bota egin zuenean, eta bertan berekin batera Loren ere joan zen, eta Realak denboraldi amaierara arte eta helburuak beteko ez zituela eta Imanol jarri zuen behin-behineko entrenatzaile moduan. Gerora baina berriro ere Sansera bidali zuten hurrengo denboraldian, hain zuzen ere Asier Garitano etorzedin, Bergarako entrenatzaileak ez zuen, zorterik izan talde txuri urdinean, eta horren ondorioz 2018ko abenduaren 26an berriro ere Realak jakinarazi zuen Imanol izango zela momentu horretan behin-behineko entrenatzailea. Oraindik ere liga luzea zen, aurreko denboraldian egia da sekulako lorpena egin zuela, naiz eta taldea ez zuen Europan sartu, taldearen errendimendua nabarmen aldatu zen, eta hori egin batean bere erruz izan zen logikoki. 2019-2020 denboraldian izan zen bere lehen denboraldia. Hain zuzen ere talde emankor eta
ikeragarri batekin, esate baterako Martin Odegaard, Mikel Oyarzabal bera, Alexander Isak, Mikel Merino, zelaierdi ikeragarria zuen orduko hartan Realak, eta gaur egun bakarren batek ere ezagutuko du, baina Martin Zubimendi izeneko mutil bat ere hortxe hasi zen bere hastapenetan lehen taldearekin, eta begira gaur egun non dagoen Uliakoa. 2019-2020 denboraldian sekulako lorpena lortu zuen Imanolek, hain zuzen ere taldea kopako finalean sartu zuen. Lehenengo aldia zen, aspaldiko denboretan kopako formatua aldatu zela, kasu honetan zenbait talde superkopa jokatzen ez zuten taldeak superkoparen formatuaren aldaketagatik ere izan zena, unoski Arabiara eraman zuten orduko hartan, eta kasu honetan Realak partida irabazi eta azkenerako finalean sartu zen, baina zorigaiztoko pandemiak noski final hori ez jokatze, final hori urte horretan behintzat ez jokatzeko autua egin zen zorigaiztoko pandemiagatik. Baina orduko hartan Imanolen taldea ikeragarria zen. Talde guztiek errespetu handia zioten taldea, jokalari asko gainera hazi egin ziren bertan, esan dugu ze jokalari zeuden orduko hartan, Isak, Odegaard, Mikel Merino, Zubimendi bera ere hastapenetan, Lenormand, Remiro, bere hastapenetan hau ere, eta hainbat jokalari, horixe, bere lehen urratsak ematen, eta gero izango ziren hori erakusten, ezta? Horren ondorioz, lehen denboraldi horren ondorioz, hurrengo denboraldian Europara sailkatu zen Imanolen taldea. Egia da, 2021 denboraldi horretan, hementxe jarriko ditut denboraldiak, 2021 denboraldi horretan, behar bada beste distira bat edo falta izan zitzaiola esan daiteke, baina jada egia da Martin Odegaard ere joan egin zen zelaierdian ere, apur bat umezurtz geratu zen taldea, hori ere esan daiteke apur bat umezurtz geratu zela, baina ala eta guztiz ere sekulako denboraldia atera zuen eta berriz ere beste urtebetez Europan sartu zuen gainera Imanolek Reala. 2021 urte horretan gainera, 2020ko kopako finala jokatu zen, eta Realak ongi dakigun bezala irabazi egin zion Atletiki, eta honen bestez lehen kopako horixe erronda hori edo lehen kopa laudatu hori 21. mendeko lehen kopa eta lehen titulu hori Imanolen eskutik irabazi zuen. Geroztik esango nuke denboraldiak oparoak izan dira, esate baterako 2 aldiz, sailkatu da beste 2 aldiz, finalerdietara kopan, bata Mallorcaren aurka, Anoetako Zorigaiztoko gau hori bizi izan zen joan den urtean Mallorcaren aurka, aurten iaia balentria ikeragarria lortzea egonda, baina hortxe, limurtzen. Behar bada Imanolen hankazulo handiena Europa izan da. Hau da, Europan ez du sekula kanporaketa bat bai, aurten igaro du Midtjylanen aurka, baina final 8renetatik igarotzeko aukera hori ez du sekula izan, eta behar badan ikuste arantza horrekin joana izango dela Imanol Realetik, ez Europan, ez urrunago iritsi ahal izanagatik. Kontua kontu, esan beharra dago
dituen kanporaketa guztiak borrokatu izan dituela, eta esango nuke txapelketa guztietan lehiakor izatearen gako nagusietako bat Imanol bera izan dela, inolako zalantzari gabe. Imanolen aurretik, bai, taldeak jarrera bazuen, baina ez zuen behar bada Imanolek anbizio hori eman dio. Gainera, oso berea izan duen jokoa izan da Reala baloia edukitzea, horretarako jokalariak ere izan ditu, eta nik uste horrekin taldea osatzen saiatu dela, taldea horretara egokitzen, eta jokalariak ere horretara egokitzen saiatu dela. Gehien bat 4-3-3ko sistema erabili izan du, baina erronboaren alde apustu egin behar izan duenean ere taldeak ongi funtzionatu du. Gainera urte batean esate baterako gaur egun, naiz eta David Silva jada erretiratua dagoen, baina Alexander Isak, Sorloz eta David Silva eta tartean Martin Zubimendi, Mikel Oyarzabal, Ander Barrenetxea sekulako taldeak izan ditu Europan sartzeko taldeak, eta benetan hori edo jokalari horiek horrela garatu izana ere Imanolen meritua izan da, inolako zalantzari gabe. Beraz, gaurkoan futbolean badakigu eta kirolean orokorrean izaten, are zailagoa izan ohi da 6 urtez, pentsa, 6 urtez gaur egun aulki batean egotea oso zaila da, eta Imanolek hori lortu du, inoiz ere ez da bere postua kolokan egon, aurten arte, noski aurtengo denboraldia desberdina izan baita, baina guazen positiboarekin geratzera, eta horixe. Benetan, sekulako entrenatzaile izan du Realak, errepikatzea ere asko kostako dena, beretzat nik uste ore bat izan dela, Realarentzat ere bera entrenatzaile moduan aritzea edo aritu izana ore bat izan da. Zenbait jokalari asko hazi dira, ikusi besterik ez dago internazionalki nola dauden, zenbait jokalari kokatuta, eta denak Imanolen eskuetatik pasa dira, eta bertan hasi zuten asko gainera euren garapena, eta benetan entrenatzaile ikeragarria dela erakutsi du, Realekoa horixe, eta ezer gutxi gehiago esateko. Imanol Alguazil badoa, zer gertatuko da hemendikan aurrera?